ekonomiako azterketa? Nire oso atera zait, oso erreza zen, baina oso luze eta zuri. Zan atera zaizu. Nik uste oso ondo. Nor da? Nire mutil laguna, baina eski oso astuna da. Zergatik? Segun osoan kontrolatzen ari zaidalako. Platerrak eraman. Eta garbitu ere zure lana da. Baina ez pasatu. Zelako neska. Kaixo, mutil bat gure atzetik dabil. Bale, eskerrik asko. Ez da indarkeria fisikorik behar tratu txarrak emateko. Tratu txarra ematen dira psikologikoki eta askoz okerragoak dira. Gaur egun ere badira zenbait kasu, baina gutxitu egin dira, aurreko urteekin alderatuta.